Ongi etorria txorien esasoi honean programara, arratsaldean zegor. Arratsaldean. Ongi. Nekatuta. Izar artean guztua sartzeko sistatxoa otako nuke, baina... Venga, ba. Zorteko zade. Bueno, gaur, besteak beste, burua, arima, gorputza, arnasketa eta urdaia bateratuko ditu. Iepala, bai? A ber, bota bertxua. Nola, alde batetik Zarauzera egin dugun bidaia medio, Tidore Yoga Zentrora, eta bestetik gaur hemen programan prestatuko dugun errezeta medio. Urraburua, milu, oe eta antxoa izara artean. Zezure izarak eta oea bezalatxu? Beitxo. Urraburua ibearra niri izara horiek utzizkero zer? Beitu, ez litzeke txarra izango. Eta pena dauketi... Tamainan antzekoa, urraburu eta biok. Bueno, nik uste luzapenik gabe, errezeta nola doan azaltzen hasiko naizela, eta gero beste lako kontuak zure esku. Eta saioaren tartean, bitarte honetan, bideotxoak izango dituzue Tidore Zentrokoak. Orduan, lehenengo ingo deuna da izara. Nola ingo du, nortarako daukegu hemen gurina, pomada edo, kanpoko temperaturan daukegu, baratxuriak ditu, zurtoina kendu eta motraian sartuko du, zerekin antxoakin, bai? Eta horrekin ingo du ore bat eta landuko du edo nasiko du gurinakin. Jarraian paperean jarri, paper baten gainean, beste papera gainean, eta ingo du zabaldu izara baten modun. Eta hau, izozgailura joango da, egi esan presa daukegulako, eta ahalik eta azkarren gogortzeko eta trinko gelditzeko. Bestela, ozkailun 2 orduz edo gogortuko litzateke. Hori izango zen, izara? Izara zeren gainen dio joan? Oe gainen. Orduan, oea ingo deu. Nola ingo deun oea? Lehenengo eta benditu hemen patata batzuk, zuritu, garbitu, laminatu eta hemen sartuko txu. Milua edo inojo daukegu hemen. Eskuratzeko toki batzutan eharki kostatzen da, beste batzutan eskuragarri dao. Gero eta arrasaba da, nik uste gero eta gehiago aurkitzen. Eta bera, milu freskoa edo bulboa bera ingo deu erditik moztu, gero julianan eta patatari gehituko diogu. Hemen ditu nadie olako frantzesak edo esaten zaio, ez? Frantziar tipulatxoak. Ez da tipulatxa, baina bueno. Zuek tipule baldin balko zuen normala etxen, tipulekin. Juliana moztu, barrura. Olioa, gatza, eta sartuko du erreteilu baten, eta jarraian labean. Labean, 180 gradutan daukegu goitik eta behitik, eta 20 minutuz bertan eukiko du gorritzen. 20 minuturen ostean zeingo deun, hola kurruskari puntu txiki bat emateko emendazkegu hor bueltaka zeuden olako... Gaur egun horren modan dauden. Eta izaten da azkeneko ipurdin gelditzeien bioik, ez zuretzako eta ez niretzako, hoxe, oingo du pixkat apurtu, nahi baduzue birringailu, nahi baduzue, onako arrabolakin, eta gehituko dizkiogu lehen baztertu ditun milu ostotxo hauek, txikitsuta, eta beste nahi duzuen usain belar. Gure kasun edo gure aukera salbia. Bai? Oso ondo. Hemen urraburu xerrak. Hau 600 gramoko lako urraburu bat zen. Orduan baldin eta ze razio nahi duzuen edo, txiki baldin bada, pertsona bakoitzantzako 2 xolomu izango die. Hemen diken nik uste bakoitzantzako nahikoa dela, bai? Baina esan dakoa, 2 xerratan esan, zuen arrainketari iteko, eta hau ingo deuna da plantxan. Gero hemen apaingarri gisa pixka platera ponpoixo izateko edo demagun, ez dakit norbait datorkigula etxea, eta nahi dela, demagun Euskal Herriko txefik esanguratsuena datorkigula etxera. Zigor. Orduan, gure nota edo nahi degula gorena eman, eta ez deuna, platera bitu, txukun aurkeztu behar du. Zein bar deun hortarako olako perrexil saltxa bat edo krema bat. Zer erabiliko deun? Perrexila noski, hemen dauzkegu arbendola batzuk, 20 gramo kasu honetan, eta, 20 kozkor bat, zarra nahi baduzu edo bestela olako 20 txigortu bat. Ura, hemen 1 mililitro daude, eta gero botako dizkigu 30-40 mililitro olio. Guzti hau birrinduko du, irabiagaiun laguntzakin, eta hau gorde ozkailun behar duzuenerako. Hau izango da pintzalekin margotzeko. Hau oso interesgarri da adibidez, jatetxe batzutarako, edo pixkatez, apaintzeko platerak. Orduan ikuste Apaintzeko eta ontzeko, zaporea eta emango dio, baita. Egi esan, baratxuririk ez dagoelako eta albakarik ez dara, baina, pestoan antzeko tasun txiki bat izan lezake. Bai. Gure pestoa. Zarautza aipatu duzula, zarautzen egon zaela. Bai. Beitxo, zarautzik idatzi dute.
legunean egon ginen ditzeiten, haizea botiletan da saltzen hasi ziela, eta ez da izer da. Bai. Bueno, baidatzi dute. Haizea botiletan, Zarauzko senyorituok betidanik esan dugu, haizea Zumaierren kontua dela, beraz, beraiei galdetu. Bueno, men, bestaldean Zumaierren bat badago, guri argitu ezagula, haize kontu horiek, ero zer diren, ero, bueno, eta igazteko, txoriena bildua, eite.eus. Bueno, xestra zerbitzatu da. Xestra, baina honean esango zuten, igual ez dakit, adituko men izango diez Zumaiarrak haize kontutan, olagarro kontu bakarrik. Zauztarrak yoga kontutan, eta surfian. Bai, esango nuke, izozkitan ere bai, eta jatetxetan ere, bueno, badauki beraien ospea. Pentsa, zer ez daukaten zarautzen. Bueno, urraburua kasuntan, bueno, erabili behar dugun arrai erdi, zuria urdina. Erdi urdina, hor badaude arrai batzuk urtearen sasoian arabera gantz gehiago izaten dutela, orduan izaten dira urdinak, eta beste batzutan gantz gutxiago, orduan zuriak izaten diela. Bestela, arrai urdinak eta zuriak ezberdintzeko, bueno, biztara lehengo behintzat izaten da bustana. Holan, gezi forma daukatenak horiek urdina dira, eta bestiak holan, abaniko, esan da nuke? Abaniko itxura daukaten, bustana daukatenak, horiek dira arrai zuriak. Eta ezberdintasuna da, koipe kantidade, zuriak 1% eta 1% bitartean izaten dute, eta urdinak 1% baino gehiago. Normalan izaten da 1,8, 1,10 arte. Eta urraburua, bakizu lan, txatoa da holandeko arpegia, malaletxe arpegia dauka urraburua. Ni askotan ez detola pirainei gertutik ikusi baino. Bai, antzekoa, bai, hortzak baina, horrak gusten zaio. Azkenean harritarten da ibiltzea gustatzen zaio, eta gaztek behintzat oso kostaldetik harritarten da ibiltzen die, helduxeo bakorro 50 metrotara, baina, 150 metrotara ere ibiltzen die, eta tamainan metro bat hartzea iritsi aldie, eta 5 zazpikilo. 5 zazpikilo, nik, urraburua, nik jan, 2 kilo eta pikukoa irukoa jan izan dut. Eta urraburuan familikoa eta nik asko gustatzen zaina musarra. Musarra da, bikaina, eta presioan beha ondo egoten da. Eta urraburua, gaur egun, nik uste dut asko hor arrandegitan da asko ikusten dena, astegitakoak izaten dira, ez? Eta, horrekin jakero eta gehiago hitzen nahi gara, bakizu arrai batzuk astegitan da ondoa hasten dela, eta horien artean bat urraburua da, eta, astegin kontu hau ez da gaur egungoa. Horre badaude ikerketak eta, Txinan duela 3.000 eta piku urte, astegiak bazu dela, perkak eta hasten zituzten. Eta, omen dago, Kristo horreko 400 piku garren urtean, bazegoen arau bat, nun astegi horietan lapurtzen zuen, harrapatzen bazuten norbait lapurtzen, Kriston zigorra jartzen omen zizkieten. Janarekin broma gutxi. Eta gaur egun, esan dakoa, aldea badago, astegitakoa freskua, gehien bat presioa nabarituko zuen, baina jateko garaian da nik uste dute nabaritzen dela. Egon batean froa egin zazue, hartu bat astegikoa, eta hartu zazue beste bat, esan dezagun kanpokoa eta ezberdina da. Nik urraburua baino gehiago nabaritzen dut erreboioan. Rodabaioan. Nabaritzen da. Baina, haizu, azkenian presioa be aldea dago, eta, noizean behin, ez, hartzeko, eta hemendik urte batzu barru, euskalo zer izango den gehiengoa izaten duguna. Zaila da alde batera o bestera jartzea, baina azken pinen etxekotzek ere beste hainbat eta hainbat animalitan horiek arrizun. Eta gero tarten zaporea galtzea balinetan nola ekoizten den. Noski. Ez da berdin txikin edo ez da berdin basatie, eta ez da berdin, baina hori ikusten dugu, oiokin, bai? Ez da berdin atara dute, horra, arautegi bat, ez dute atara nahi, gaur egun badakizu, arrautzekin, guk jakin aldu, zenbakiaren arabera, arrautza hori nola ekoiztu dan, zero zenbaki aurrean badauka, hor badakizu, zenbaki dauzka arrautzak, hasierakoa zero bada, ekologikoa da. Bada lehenengo zenbakia da, kanpoan hasi dela, baina ez da zetan janaria ekologikoa ez da zetan izan behar. Bia, etxe baten barruan, kaiolatik kanpo, baina itxita dagoen, ez da kanpoan bizi izan oio hori. Eta 3 kaiolakoa. 3 uste debekatzearrero zegoen,
Eta hori da, eta hori eskatzen nahi dira oin, etiketado hori beste haragiletan, txerrikitan, daulakoetan, jaten ditugun animalioien haragiak ero ze bizitza izan duten, ero ze koizpen moduko, ez? Azken finen trazabilitatea ere berme bada. Hori, kalidadia. Bueno, kalidadia zuk saltzen ikusi duzuna, ez? Bai, izona. A ber, ni, kontatu diazu, Tidore yoga zentrua, ero zer da hori Tidoren kontu hori. Holakota nire ez nauzu edeitzen? Oie, masajek eta netzan da egotea eta horiak eta zukuten zan, beti? Masajek etzan da, aurretik lan nahin da, eta lanketa bat, ze yoga da, eta bestela, bueno, ikustazue. A ber. Gorputzaren eta arimaren arteko oreka lortzerik baden bilaka zarautzeraino iritsi gara, Ester Fernandezen gana, yogaren uhartera. Arratsaldeon, Ester. Arratsaldeon. Hemen txen, oreka baten bila, gorputzaren eta arimaren arteko oreka horren bila ari naizela, yogaren uhartera iritsi naiz, Tidorera. Nundik, uhartea da, kluba da, zer da? Tidore nire uharte berezia da, ez? Bidai bat inun Moluka irletan, eta Tidore Irlan bukatu nun. Tan konturatu nintzen zelotura sekan Tidore sautza edo getaiakin. Eta hortik datorri zena. Tidore isla edo uhartetxo bat hau sortu nahi izan nun. Amigo, bueno, eta barrutik uharte bat bezala da, bertan biltzen da bakarra, norbera, ikusi dezakegu? Torri. Astanga, Vinyasa, yoga ugari daude, ezta? Eta zuen eskaintza zein da? Gudakau irakasle gaude hemen, eta itxen duguna da entre lau eta bost yoga mota diferentiak astian zihar, eta gero asteburutan aukitzen ditugu kanpoko irakasleak. Igandero kanpoko irakasle bat dator, juten geha irakasleak aldatzen. Adibidez, Ana Iruñatik etortzen da Jibamukti yoga matera, eta beste irakasle sariakin konpontzen geha, beste mota batzuk probatu alizateko. Eta adibidez ni bezalako hasi berri batentzako zein yoga da egokiena edo zein gomendatzen didazu? Azkenean bakoitza gorputza eta buruan egoera kompletamente diferentia da. Eta nik aldez aurretik esaten detena da hilabete baten hartzia juti aldatzen, eta hasteko astian bi klase hartuta, baina aste bakoitzean klase diferentiak eta jutia probatzen. Eta hor, ikusiko zuk zelan zauden, zure gorputza zelan da hon, eta zure burua zera aurkitzen da momentu horretan. Hor, jungo zea elegitzen, zein geixo guztia jatzun, ero zein komeni jatzu geixo momentu horretan. Eta gaur asterik badao, yogaren bat praktikatzen adibidez, zeintatik hasiko nintzateke gaur? Gaur hasiko gea astangako klasitxo batekin. Hau ez alda oso gogorra. Nun da hori, Tidore hori, jaionez? Zarautzen nun? Txarra naiz azaltzen olako goze, baina ondartza izegi, esku hortan, eskuineko esku. Baina nundik etorrita, oriotik etorrita, eskumako ondartzan alden? Zuek semaforo bat lehioa jetxita esan, Tidore nun da, eta setxun esango izu, Bueno, interesgarria. Interesgarria den moduan, milua. Milua, ez baduzu inoiz probatu, ideia bat iteko, nietzako lan aniz puntua dauka. Oso, ez? Anizan, eta arraiekin oso ondo eskontzen du, Guk egin duen beste behin hemen, errezeta batean, olako mihilu krema bat, eta mihilu krema oinarri moduan jarrita, arraiekin oso ondo geratzen da. Baina, digestiboa da, hilerokoa regulatzen laguntzen du, oso interesgarria da, belarru zaintzua da, ez? Azkenean esan dezagun, barazkia. Honen azik eta izaten dira asko zuk esandako haizek ekiditeko eta hola infusian hartzen dienak, bai.
Baina bera, fruitu, oza... Bueno, beti esan izan da, ez, potajeakin eta beti, hemen ez da oiture, baina bai hor, esango dugu, bekalden. Bekalden bada oiture, potajeari eta gehitzeko. Baina, Bai, belar digestiboak eta interesgarria dira. Guk aldatu egiten du egia esan, baina pixkanaka juten bazaete zaporea esan nahi dut aldatzen duela, erabiltzen duena gure eltzekariana, baina egia esan sartzen joan, pixkanaka, eta gure txian, gero, ez da, azkenean aldian, kuminoanik pilo bat ibiltzen dut, eta txitxirioi, ia beti botatzen dit kuminoa, eta, aurre inoiz ez bota, eta esan, Zer faltaiako nia eta, bitu? Olagarroai erramu bezala edo gixadui, baino erramu ez zigor? Erramua niri etza gustatzen ba. Baina, bueno, hortako daude guztua jaienekuk. Bakizu hemen, txorienen egizantua ez dakigu, zein dan, eta bakoitzak beti izaten duena, bakoitzak bere guztuetara moldatu, baina gutxienez probatu. Probatu. Nik uste gixaduri, patatak errioxarrerara, errizetari, hola, izaten da, erramu esartu, 2 minutu kontatu, atera. Eta mate jo, txiki bat. Niri erramu gehien bakizu nola gustatzen zaidan? Nola? Adarra eta bertan roskillak sartuta, sanblas roskillak. Txak sartuta, irabazten du benetan, ematen diolako ikutu berezi bat, ez da, zaporeik ematen dion erramua, baina sanblas roskilla behintzat. Imagitzen nola gustatzen zaiten erramu ere bai? Nola? Oain ja ez dutitzen, baina, hau izaten zen garai baten erramu ostokartu bedenkatutakoak, eta sutara bota, eta pra-pa-pa-pa-pa azten die. Eta esaten zen, hainbeste pekatu. Bai, horren... Ala esaten zen. Baina beti jendu hori ere, eta... baina, ume txikien zeanen eta esate izunen hori, erramu botatzen da, abertzen bat tarrateko atatzen ditun, zain beste pekatu izango ditut. Ni seme ala izango, babarruna janda, gero, segun zema prapapapa botatzen dituzuen, horre beste... En fin, gure txian, beti izarak dantzan kontua. Bueno, esan duguna, milua bezala, kuminoa, gero anisia bebai, oso ondo, olako digestio kontuak eta sabela espustutzeko eta aizekin da, jendea badago aizekin gaizki pasatzen da, ni ez zait inoiz gertatu, baina zuek entzun da, zuek gertatuta, hemen esaten dute, ez? Aize bat geratu zait hemen, aizea hori gertatzen da, geratu alda hemen ezin bota, hemen eta oso minbera omen da, Bai. Eta egiten, nik lauma neuka behintzat, gaur aizea geratu zait hor ezin bota, eta okerrina geratzen zen. Zimaz. Bueno, barkatu zigor, hemen, gure oea iteko osagai printzipalak edo nagusienak barrun patata milua eta tipula. Gatza pixkat gehituko diogu, oliba olio on bat, txorrotatxoa bera, eta nasi, eta erreteiun sartu, eta esan bezala, 20 minututxo labera dijo hau. Eta, oe hau, urraburuan dako, lupian dako, bisiguan dako, edo zein arraien dako, zoragarria, Hau, bai. Eta bere hortan bera bakarri jateko ere... Gazta pixkatekin egon, mango luke honek. Baina egia da, olako garrantzitsua da. Olako bat egiten duzuenean arraien dako, zebadago jende bat, nire askotan entortzen, gaur egiten dut, jarri dut arraia, eta hasieratik patatak eta oinarria oea gordini jarri, eta arraia gainean jarri. Hor bitako bat. Arraia inda dagoenean ataratzen duzue, eta patatak orduan gogorra gatuko zaizkizue, oso finez bai juzuen moztu. Patatak egin ateratzeko arrai hori lehorra jango duzue. Orduan, hemen, ez da berdina oiasko arkumea, olako haragi batez, bere denbora luzea behar duela untxia, patata oe batekin labean sartzen badu. Horrek bere denbora behar du, eta patata hori einingo zaigu gainera hartuko izkugu gainean jartzen diogonaren zapore guztiak. Arraiakin komenigarria da beti, aurrena lehenengo hau sartu labean, eta listo. Ezaguna da, patatak panadera ere da, ez? Ezkenean lehenengo horretzen zana beti jatetxetan frijitu egiten zen ituen, da oe moduan hori erabili, edo zertarako. Baina lehenengo egin horreie. Patatak, esan dakoa, 20 minutu, 15-20 minutu, eta gero, jarri behar duzuen arraia gainean, eta kasu honetan honek urraburu hau zeitu ningo zaigu. Urraburua plantxa markatzeko asmoa aukete? Hori indik askarro. Kolorea amateko, eta gero zerrez. Eta ikusiko laben sartuko eten, segunda zaize boladak emateiten, da nungo aizek emateiten.
Eta hori, hori Zumaiarrak aditzuk eurek jakingo lukete hobeto. Zuen etxealden zerbeko zuek gehiena, iparra o egoa zek ematen dizue? Baldineta. Beti da baldineta. Baina, zuri egoak afektatzen zu? Aztoratu? Bado jente bat, nik egoa nabaritzen. Egoa da bilene. Orduan esan, bada jende bat ez bagea. Bagea batzuk egoak, baina badauka, batzutan gogotxarrata, jarria. Osa, egoa ize olako petraloietako dauten dene, berotan, Baina hori ezberdine da, horri esaten zaio galbana. Bai, galbana nire eukat, izara itxauten abaina, izara noizko eukingo dugu izara. Izara, oinaziko zaretzen, izara ikanoa, bai. Esan bezala, zurtoina edo, azken finean baratxurik dauken, erdiko, esan dezakegu, ardatz hori da gehien mintzen duna errezeta bat, eta gehien errepikatu arazten diguna, eta batzuetan olako lixeriketara zaiak izatea bideratzen diguna, hori kentzea daubena. Barrun dago, ingo deuna da, zukutu, zapaldu, zerekin gero antxoa batzukin, eta gero erantziko diogu gurina, eta esan bezala izara bat ingo du. Zuak ez izarak bakarrik tolesten? Bai, hola niten duen normalean. Eta nola da? Ni balkoian jartzen az, hanbera behira, albonkoa azpikoa izaten eukentzeko, eta ni biltzen ra, plin, plun. Han bertan? Han bertan. Pelas, etxeako muko izan hau. Normalean pikoteak eta biok egiten ditugu. Izara daudenean, beti da jaso, eta beti izarak ez dakit Nikolan. Inoiz bakarri tokatzen, baina izara normalen beti parejan, ez? Hori... Teknika bada, baina... Ba, ni adibidez, bakarri gehiago itxekoa naiz, ez? Baina hori adibidez, politxe da nobiotan, tipikoa, tiraen da... Hartu eta erotorra, Ai, ama... Banik izara normalean, bikotiakin, ero lehen harrapatzen duana, ekiri behar zina izerakusten, bidazte hona. Bai. Hartu eta eta aina parre gustatzen zaio. Eta erazten gara holanda, lur azpian sartzen da. Eta, bueno, orduan ja hor parran da. Baina, hor guk lehen izara kontuak eta bauzkagu, baina nietzako bakusetan plazerra. Esan. Izara goizian, kendu, garbi gaion sartu, lehortu, eta gero izara horiekin loinez. Plantxau eta gero. Aldea dago, nik benetan, izara batzuk plantxatuta, plantxatu gabe, niretzako loiteko, hori bai dala hartuta, izarak, oea, plantxatuta daune izarak eta bekua eta hori, eta sartzeza eta beste malgutasun badago, ez da hor flow gehiago dago. Bai, zu iragarkin bat itxeko prestatzen naiz ez dela berdin. Serio, jaione. Zuen itxean izarak plantxatzen dira. Gurean oinez. Baina lehen egin eta oinez diate uste. Bai, eta gero ere izarak eta izara daude negukoak, udakoak. Neguko zea batzuk esaten dena franela eta hasiko. Ostra, franelaskoak oindi badaude. Gurean ja franelaskoak ez dauzkago. Baina franela hori bai dela 2.0, hori bai, neguan, Baina gozo-gozkoa, biuna. Imaginatzen za yoga klase bat olako franelako izera baten gainean? Ni seko geldituko nintzateke eskerrak, hor ester daukagun, izarak ez baino, estera gainen hainbat eta hainbat postura erakusteko prest. Bale, gaur, hasiko gea, aztengako klase batekin. Jogan esaten dugu, 189 praktika dela, eta 1 teoria, así que guazen bat. Esterian horreko partidan jarriko gea, hankak junto, pelbizarrota, bezuak zuzen, hartu arnaza bezuak gora, eta bota, beraino batoz. Hartu arnaza, luzatu bizkarre zurra, eta bota, hankabiak atzera, apoio belaunak, bularra eta okotza. Poliki bultza eta kobra txiki batez hartuko gara. Zorbalak atzera eta ondo pegau bezuak, gorputzera. Eta txakurra buruzera. Ben 5 arnazketa ingo ditugu, gorputzan pixuak gora eta atzera. Hartu arnaz eta bota bat. Hartu eta bota bi. Relaja burua 3. 4.
Eta bost, orkuak ora, toleztu belaunak, hankabilak aurrera. Hartu armaza, eta bota. Bezuak ora. Exhalo. Eharra, baina haizu bida, ni egunero onera etortzeko edo astean 2 hirutan etortzeko zailtasun ugari dauzket kasu honetan, baduzu baliabiderik etxetik itxeko? Bai, klaseak berez online bebai egiten ditugu. Hau da, 3 modalitate daude. Bat, zuzenian klasia jasotzia dakazu, eta nik zuzendu itzen ditut klasean ongo bazina moruen. Bigarrena, klasia grabatuta bidaltzia dakar. Eta 3. Hurrengoko hilabetetik aurrera okiko duguna da Tidore telebista. Hau da, bertan dazkazu jogako klasia grabatuta, eta baita sukalaritza eta ongizate saioak. Hori, eguzkiari agurra ze izango, jogako lehenengotakoa, tipikoenetakoa. Ni beti entzun izan dut hori, Eta hain, probatu? Ez. Erakurtzeko izut nahi bazuen, hori ja hiltzatuta galditu zen nola den. Bueno, presa alzaude. Dale. Venga, gero bukaeran, hau dastatuta gero. Biok. Bueno, errezeta. Bai, hemen... Labean ohea egiten. Oida, hemen gurina lantzen. Egizan, negu hotza damakigu, Bida, hau goizeti dau hemen, kanpoan, pomada edo esan bezala kanpoko temperatura hartu nahien, eta hala eta guztiz ere. Gogortuta. Hoxe, hemen daukegu antxoa eta baratxuri orea edo pasta, eta hau gehituko diogu honi, eta dena ongi integratuko du. Bai, izango zen, nolako, gurin, saporetako gurin bat, ez? Oingoan, kasu honetan, horrena. Baina gero, lusatu ingo duzunez da hori, fin-finatuko dana, da... Asmoa da gero, esan bezala izara modu bat jartza eta alik eta finena izatea. Hemen, garaibateko sukaldarik... Eta hori gainean jarriko diozu gero? Bai, hori da. Urtu ingo da, eta zaporea emango dio, bale. Garaibateko sukaldari hauek, subijana, eta hauek, oiture bazuen iteko hau, eta gero itxezuen olako plastiko filman edo, olako txorixo formako edo rol formako gurin bat, zaporetakoa, baratxurie, perrexiakin, asko. Hor, dauke, berezienanik dastatuana, hor, azpeko etxe barri jatetxean, dana txingarrakin dauka gurina txingar zaporekoa. Txingarrakin, txingar zapore daukan gurin bat, eta hori atatzen dizute hasieran, eta ogian da iguzteo, eta ikusgarria da, ogia be txingarretatik pasata, eta bueno. Esperientzi bat, baina, gaur, ohea, izarak, zuko, lo hemen izarik duen, ez? Egun bat hitzik duen nola loin da, ze aldetan ito zuzuk? Eskerrean eskuman? Lo, ze hoetan eta postura... Eskubio ezkerra, igual dio, esaten dena postura fetal, esaten da. Bai, beti hogan. Eta horri esaten zaio kubito lateral. Vale. Oi. Eta hoean, ez daukazu ja da estipulatuta? Bai, estipulatzeana gaina egizan oso klasikoa gea, eta gau, ez da bairatuko duzu agian etxan, baina hau hola da. Behin, bat ama izaten denen beti atean ondoanko alde hartzeu. Zetako, ume hasten denen errez edo, txak, aldik eta azkarren altxatzeko. Badi etxe batzuk, ez dakizure kasu ere. Gurean, egia da, kasualidadez, bai, bikoteak, iten du, ate ondoan, gehiago, baina da, lehengo etxean alderantzi izan. Eta lehengoan behumea bagen neukan, eta ni nintzen egora, baina ja, postura, alde hori geratu zaigu, eta ja, hola, neltzea, eskerraken heldu ere, eta hau da, geratzen dana lo beti. Esku hau da, hor geratzen dana... Txingurrituta, eta hola niten dugu, baina, bueno. Kontua da, egia da, bakotza bauzko bere maniak eta izarak eta egia da ber. Ez, jentiak, ez dakit, batzuk astero, bestatzuk bi asteri peinero, baina suposatze duzuen etxean garbitzen diala, baina, eta koltsoia? Hor, ni koltsoia egia izan, garbitu, ni bai eman izan didana koltsoia egia da, buelta, baina gu daukaguna da, koltsoian azpian olako izara, nola da honek, babesten dien olako izara oitako bat, hori bai egiten duguna, noizian behinero garbitu egiten da. Osa, zema da, azpikoa, gero bestia, eta gero izara. Osa, gu jartzen garenan azpikoan, gero beste badau bera.
Nahi dituzun geruza guzi jarri aldizkiozu. Hau da, koltxoiantzako esaten da kubre koltxon edo kanpoko gainekoa. Hori da. Gero daukezu esaten dena beste bat badao plastikozkoa impermeablea. Hori ume dauzkate, hori ume eta ja kendu dieu bie, ja ez daukaten. Kendu indio, horrek beru ematen da gainera. Horrek beru ematen da, horrek. Iku ja, lurrei fardela kendu genion duela, ia bete terdiero, eta gira esan, ez da urtsitxik egin gehiago, ez ezer, baina... Bueno, esan dako, nahi dizkiozun geruza guzti jarri aldizkiozu, baina, bueno, ni intriga sartu zigor. Zein? Koltsoiai buelta mate jozula eta bakarrik, obinaka, iken da. Binaka, gure koltsoia da, gu hasieran, hoi hartu gendun, noragoan, bat 50 biderbi. Oie, ez da, Jesus. Estandar da hori, gizona. Bikoteatan tamaina berdinekoa gara. Hasieran, ja oin ja lokalizatzen gara koltsoia, baina hasieran whatsappeatzen ibiltzen ginen. Nondi zaude? Zai, etorri hona hotza daukat. Haundia, gure koltsoia oso haundia. Eta bai komenean oizean behin, urtean behin, urtean bi aldiz, hartuta koltsoia, bueno, buelta motia. Bai, formak eta gehiago bizirauten du koltsoia, golan. Koltsoia garbitzeko gaur egun da on sistemarik onena da olako xurgatzeko aparatu hauek lehenengo ure botatzen dizue eta gero xurgatu. Hori baina zen lurrunanak? Ez da lurruna, presio berezi badaukie, botatzeo eta gero jasoitio. Botatako ura? Bai. Eta hori azkarrena. Hortako bakarri da, ero da etxeko garbigaio aspiradora esaten dena? Eta pizeriarako berezie da, kasu honetan. Eta bai sofak, eta bai... Baina bakarri sofarako eta oherako lako katxarra ateroz. Nahi duzu, saltzeko auket. Hau da, zer da, bizikleta estatik egon ondoan, hande pertsero baita. Ez da, pentsature, erabilera maten zaio. Ostra, lehen bitxo, programa ez berri, hasi gainien, norbaite baldu, goratzen zeaten, egon zien sasoi batian modan jarri ziela, katxarra horrek, holan, jarri gainean, vibratzen zutela danak eta gorputzea, eta oso onak omentzien, hori gestien zuten, horrek, hola, bigarren eskuko dendetan da seguro lako pila salduko dituztela, baina baldaukazu olakorik etxean, bali oldu horrek zerbaitetako? Segunda manon alduzu, Saltzeko, walapopen aldao, txak. Neska, nik, bikarbonatua eta badakik olakoetan eta garbitzeko eta erabiltzen diela, gero tapizeria eta garbitzeko espraiak eta horre badode, baina horrek oso fuerteak ez dira. Tapizerik eta, ez da egit, oherako nik hori erabilko nuke. 21. menden gaude. Orduan, dauzkezu betiko olako errekurtxok edo baliabidek edo sistemak, eta bestela eguneratutakoa esan dizotena. Gaur egun da egun teknologiakin dena pentsatuta dago eta bada. Beste gailu bat gehiago etxean. Baldin eta zera bilera mango diozun. Hau da, zure etxen baldin bada oakaroei edo olako alergiarik dioenik, beharrezko dauke urten bialdiz garbiketa bat itxeko. Ez baldin badao... Hori egoten dien honek. Bueno, guk, alfombrak garbitzeko. Dauke oso lanpare bat alfombra bat handi eta hori etxean ezin du garbitu. Da ule pilo bat dauken eta eramaten du olako, nola ditzen dira, barropa garbitzen du olako toki batetara. Horietan koltsoiak ez dituzte garbituko, ez? Ez dakit, galdetzen dut, ez jakintasunetik. Zure koltsoia biribildu atxek eta hola eraman dezakezu, ez dakit. Ez. Hoxe. Arrazoi. Baina, kotxea gainean nolan esku bat eta bai? Badakizu zer den hortarako errexena edo bestela egokiena, oitzu zaitezke esteratan loita. Esterila, hau da, jo gaiteko esteratan. Bai, Uxe, beste aukera bada, finkinek die. Bai, horregatik. Hori zer da, biskolatex. O zer da? Ez? Horre komodua die, bai, ariketak eta iteko, bai, baina, bueno, horre bidea, irabilitzu zuzuko lakoak. A ber, zautzen ze kontatzen dira. Aizu, Ester, zer da erretiroen gauza hori? Ikusi, jogan sakondu eta murgiltzeko itxen ditugu zezino berezi batzuk, yoga mota diferentiak eta irakasle diferentiak juntatzen geha eta bidaiatu itxen dugu. Juten geha hemen Euskal Herriko leku diferenteetara, ero aurten adibidez, jungo geha Menorka eta beste sorpresa batzuk dazkatena gordeta. Eta geho, nire mutiakin batera, bera lonborra itxen du, sortu ditugu lonbor eta yoga saioak. Eta jungo geha Marrokoz eta Maldibasetara aurten. Eta zer da lonbor eta yoga uztarketa hori?
Azkenean nintzen duguna da, entrenamendu berezi eta espezifiko bat, eta aste horretan, hobetu alizateko, ez? Kirolarloan esan nahi zenuke? Biletan, azkenean. Eta hau hori dago zuzenduta denbora falta dugun ontzat buru belarri horre egoteko edo? Azkenean danok dakau biharra, guretako tartetxo bat hartzeko, eta opari, materialak ez dien opariak jasotzeko. Eta adibidez, ni oain hemen klase baten hau, eta aurrera pausoak eginez, adibidez, irakasle izateko edo aukerarik izango nuke, edo norbaitek irakasle izango nahiko balu? Dazkau formakuntzak, irakasle formakuntza dazkau, urtean 3. Roketeko irakasle izateko, ero irakaslea bazare murgilduari izateko. Beitu, nahi, egi esan yin-yang yoga hau asko gustatu zaite. Hau etxera eramatik bada hau? Hau online ez da. Muten dugu, ez da berdina, baina, behintzat, noizian behin zuretako espazio bat ero tartetxo bat hartzeko, ondo etorten da baita. Eta bestela zu nire etxera? Yin-yang yoga. Eta Jaione beti masaje hartzen. Amigo. Ni duda dauka Jaione. Bota. Oin inoiz ikusi dut jendia, esterila, eta ez dakizune, esterila batzuk marrak eta dituztenak eta. Oie zer dia? Osa, ezate izuten nun aparkatu behar duzun, nun jarri ero... Bai, eta gaina, hola, itxizue, pip, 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 ez. Bueno, txorakerik alde batera utzita. Egi esan, alineaziorako edo lako markatuta daude, eta hori da azken finen postura egokiak eta, ez? Hori da, azken finen, esalitxek ingenieritza eta biomekanika uztartuta ero, azkenen. Baina, bueno, esterak badaukie iturburu bat, jatorri bat, eta, gaur egungoak azken finen die teknologian azkenen hau eskaintzen digutena, baina hori, zikorrika ez alduko izue. Ni bitarten... Ni izara kontuken jarraitu behar, ni guztuan egin. Bai. Izara, ez dakit, jendiak... Garai batean goratzen zahaiona, jendiak izarak oparitzen ziren, Bai, bordatukin. Ajoarrean eroetzen juten horri izarak eta... Gaur egun hori oraindik eramaten da. Ez dut uste, baina, Ez, garai baten gaina hori izaten zen, ez, igual jaio berritako zeatan bai, ez? Izena, eta... Bai, hori da. Guri amak inzizkion toaia batzuk, izenak inda, hola. Holako gauza gure ama, holako gauzetan artista zen gure ama. Hau zer zen, gainean gero jartzeko? Besterik gabe, ez da gainean, hau da apaingarri gisa, azkenen ikasiko du perrexin krema bat iken, pixka margotzeko, ez? Itxura abanguardismoko, itxura txiki hori emateko, orduan hemen daukegu perrexil osto eskukada eder bat, 20 gramo arbendola daukegu hemen ogi txigortu bat barrura, eta ura gaitu diogu 1 mililitro, jarraian oliba, eta birrin dingo du. Ez, baina, lehen, eta gare batean, izara guztiak ero nik uste dut hor zuriak izaten ziela, ez? Gaur eginak kolore askotakoak badauzko batzuk granate kolorea, ero gorrizka lako bat, baina zuria, nik beti izan dugu, zuria dago, garbitzeko lehena, ez, zikina bada lixiba artean sartuta, eta ero, hori zuri entzun izun, nik hori sekula entzun gabe neon, ilargi betea dagoen gauetan zintzilikatzeana. Gaueko serenoak, ilargi, gaueko serenoak itendo jan itxeio kolorea. Hori hortazoaz? Ez, baina eguzkiko, ilargi betea dagoenean horrek izarak ez ditu zuritzen. Hori zuk esan duen esan? Nik esan nun gaueko serenoak. Baina gaueko serenoa zein da gaueko serenoa? Gauen. Azkenen. Osa, edozin gauetan ez da ilargi betea hon behar? Bai, erakutsi zitean, ilargi betekin bereziki ez dakit, baina, ni alare, oain, gelditu naiz, zuge hauzkezola, izara, granatek eta gorrik. Zetazkoak? Ez. Baina, zeta eta gaina seda. Ez, gure algodo, ja. Esaten baina zu granateko lorekoa. Algodo, Bai, eta ispilu bat daukagu gainean, eta gero argiak koloretakoak, eta oitako... Ez, bueno, guk 3 joku dauzkagu gure oberako. 2 zuriak, eta bate dauka iskina eta nolan urre koloreko bordatu, Kolorea, bakarrik, hola marrazkia, eta besteak granatea da. Lehen bageneukan... Bitu, egia da, izarak dala gauzat,
komoduen dauzkasunean, ja da, bota emar dituzula, hor, ja daudenean malgu, goxo, orduan ja pelotaxok eta euskatela, eta ja aurki bota emar diela. Baina, bueno, bere historia izan dute. Eta izarak aldala, binaka, kolestu. Aldala, binaka. Teknika egunen baten nahi batzuek, jaionek erakutziko izuek. Bai, ni pres nago de tutorial berezi bat iteko, bakoitzak norberak, izarak nola tolestu. Bat 80koak ere bai, norberak bakarrik. Bai, eta beko hai izorratu gabe? Bizilagunai nahi dut esan, balkoian jarri gabe? Bai, etxean sukalden bertan, txorien ikusiz. Nola da hori? A ber. Ez da, azkenen da, azpikoak ematen du burua ustea ikaundina, eta bakizo ditula ertzak, ez? Baina hori sartu egiten duzu, ez? Hoi da. Eta gero, jenda belarri bata bestekin, bueno, erakutsiko izu. Baina hori jentea badaki, ez? Hori nik uste dut hori... Erakutsiko izu, bai. Bueno, hori alde batetatik, bestetik, lanaka... Gaur egon jendea iak egin holako nordiko handik ibiltzea ditu, eta hoia ez da bitzen, inok ez da bitzen. Hori beste gauza, hartu, zabaldu hori, eta dana funda eta dana bera dauka, eta ez da hori egin behar. Eta hori egia da, bai ero ez. Nik esango izut, lehengo zarrak eta esaten zuena, oia inezkeo, etxea inda daula mateo. Oia derrigorrin bar da. Derrigor. Naita nahi ez. Naita nahi ez. Bai, derrigor. Eta zuen zemelagoi erakutzi oia egiten. Eskola joan aurretik. Noski, ez, ondoren. Bueno, ze gehiago? Lanak aurreatzea aldea robotean ingo du, bai? Bestela beste sistema bat daukizue robotik ez baduzu etxen onako zip poltsa baten, izozteko poltsa baten sartu nahi duzuen aholako tortita hauek, edo bestela hartozko natxo hauek, edo, eta, bueno, hori arrabolakin gainetik, plastikon gainetik pasatu, eta birrintzen die berdin. Hori aipatuta, hoiekin oi asko papar bat, ero ogi birrinestatzea, zora geratzen da. Eta oso goxua geratzen da gusanitokin. Gusanoitok hartu, birrin jo, eta ero hartu oi asko paparra, horri igurti demon bi buelta, eta ero eintzazue plantxan. Ikusiko zuen ze goxua, ero oliokin fretiketa zartaia. Eman dizkio buelta hartu, ja... Ekarri mesedez, hau gainetik bota behar diot, bai. Vale. Eta, bueno, ja, lanak aurreratuta ditu gutxi falta da. Urraburua plantxan markatzea besterik ez da gelditzen. Bai? Zakizue ze usaia... Zugarrizkoa. Hau, ateratzean. Eta milu krema, probatu zazue, milu krema, erregusten duzu kipula pixkat. Gero milu batzuk, pare bat milu, bota bertara, erregozi. Patata pare bat kraskatu, saldarekin birrindu, oza, salda bota, utzi 20 minutu patata inarte, ordu erdi. Egosten, eta gero birrindu. Eta bota jozu baita horako gazta urdin ikutu bat. Oso goxua. Gaina, dauzkan onura guztiakin mihilua. Listo, hau barrura mesez zigor, eta nik uste ja gutxi gelditzen zaigola, nik uste gutxi gelditzen zaigola. Beraz, esan dakoa, hemen, zartagia berotzen daukagu, guain. Osa, urraburua momentun platxan ingo dugu. Bai, nik gola ingo nuke, buelta eta buelta esaten dena. Olio txorrota da txiki bat. Bai. Gatz puntia txiki bat, eta listo. Ni batzutan dude eukitzet, jatetxetan eta izaten da olioa bertan gainetik bota eta gero plantxara. Plantxara bota beharren, olioa zuzen. Jatetxetan izaten dana bolako ontzi bat olioz beteta, sartu hor, eta hori. Hori da, bestela... Eta nahi izan ezkero, teknika hon bat azalak entzeko hauei eta izokinari ero nahi duzuenari, lehengo ero lupiari bai, azalan zua bizi, busti oliotan, azalan aldea jarri, minutu terdi, buelta eman, eta ero hartzen duzu olako espatula bat, sartu, eta azala altzatzen da, eta haragia ez ezerkan doa. Ez askotan, etxean saiatzen gara azala gukentzen ero, eta horra haragia eraman aldu. Plantxan egiten baduzu horrela, getuko zaizu, ikusiko zuen askar, bera bakarrik askatuko da, eta ero bi aldeak egin, buelta eta listo. Vale. On bat. Bueno, hemen botako du gure saltxerako edo apaingarri hori. Apaingarria eta saboria emango diona. Eta hau. Azala gora, bai, gainekoan iten da, izango, hola botako bagenu iten da bildu eta forma galtzeu. Hortzen. Eta, bueno, hau iten den bitarten zuentzako segundu erdi bat izango da, beraz ez aldegin eta zetxun geha dena montatzeko. Bueno, listo, inda dao, eta guain, patata eta milu hori, labetik atera besterik ez da gelditzen.
Mesedez, Igor. Atrako ja? Mesedez. Bai, noski. Itxoiten nahi nintzen, nauzi. Hementxe, nauzi. Hemen. Bat. Bi. Hori bai. Oea. 2.0. Bueno. Beste modu bat, ez? Ea, oaino oea unola ateratzen zaigun, bai? Oea, hoxe, oea. Hortxen. Miune, xamurra. Falta zaiguna. Antxoa izara, favorez. Bai, nauzi. Hau da, presak ala nahitia. Venga, bigarren maikoak pres daudela. Gainera. Eskerrik asko, oain. Hau bai, hola. Eta listo. A ber, moztu, tamainan. Eta hau, urraburuaren beruarekin, ez? Urtu ingo da. Urtu ingo da. Eta bizango da magia emango diona. Ia, izoz gaiun, zer, ordula ordena? Bai, zeitu nina. Hortxen. Bueno, hau norberaren gustura, gurina zenbat gustatzen zaion. Hori da. Mesedez. Txaka. Gainera. Igual gehiago. Oin jongo da urtutzen, lasai, bere beroarekin hori berantza jongo da. Listo. Hemen dau gure gaurko platera. Oin jengo da, jatitzan, klin. Maira. Gaurko errezetarekin eta gaur Zarauzko Tidore Jogan ikusitakoarekin egia esan gure ongizatearen gatik, Maldibetan zarautzen txorienen edo Tidoren gora gutarrak. Ja, behin gapena manduzu, ja daztatzea badao. Bai. Bukatuko edo. Gurinan usaia ikusgarria, benetan, za? Txoin, venga. Ona, ama ezkurrena. Eskerrik asko. Oin, etxiko isarak beste, oraindik gustora hartuko ditut. Eta plantxatu gabe. Betxo. Ondo, gaur holan jatea zebiar dinamita dugu, jaione abisauta zaude. Ados, gaurko programa esan bezala osoa izan da, borobila izan da, denetatik ikusi dugu, eta Zigorrek izara plantxatzen dituela ere bai. Beraz, eskerrik asko gurekin egoteagatik, bihar beste programa bat hemen zuereri zor dizuegu, horre hon txintxo, muixu terdi eta bihar arte. Ondo pasa! Benetan plantxatzen dituzula?